Kaixo laguno, gaur fisika pixkat ekarriko dizuet, agian ez duzuelako ondo ulertzen. Zer dira uhinak? Bai, uhinak ez dira bakarrik itsasoko olatu horiek. Beste mota askotako uhinak daude, baita ikusten ez ditugunak ere. Lorear garaten naiz, eta hau ikusgelako zergatik gertatzen dira gauzak zaila da. Prest? Goazen! Zer dira uhinak? Oso erraxa da. Uhinak energia transferitzeko moduak dira, materia transferitu gabe. Ingurune batean edatzen diren perturbazioak dira, normalki frekuentzia batekin. Edatzen diren inguruneari erreparatuz 3 mota daude, mekanikoak, elektromagnetikoak eta gravitazio uhinak. Uhin mekanikoak, horiek materia behar dute mugitzeko, adibidez, itsasoko olatuak edo soinua. Itsasoko olatuetan ura mugitzen da energia alde batetik bestera transferitzeko. Soinuan, airea dardarkari da, eta hori da entzuten duguna. Mugitzen ari den aire hori gure belarrira iristen denean. Gogoratu, uhin horiek airea, ura edo material bat behar dute beti. Uhin elektromagnetikoak. Uhin hauek ez dute ezer behar mugitzeko, espazio hutsean ere bidaiatu dezakete. Bai, argia eta irrati uhinak horrelakoak dira. Horregatik iristen da eguzkitik datorren argia lurrera espazio hutsetik pasatuta. Ez alda zoragarria. Zer gertatzen da uhinekin? Ondo ulertzeko, pentsa, harri bat uretara botatzen duzunean. Zer gertatzen da? Uraren gainazalean zirkulo formako mugimenduak sortzen dira, ezta? Horiexek dira uhinak. Energia harriaren golpetik abiatzen da, eta ingurura edatzen da ur molekulek gora eta bera egiten duten bitartean. Uhinak energia transferitzeko moduak dira, baina materia transferitu gabe. Ura, materia, ez doa aurrera, energia baizik. Nola neurtzen dira? Maiztasuna edo frekuentzia da, zenbat uhin igarotzen diren segundu batean. Frekuentzia handia, uhin oso azkarra da. Soinuarekin adibidez, frekuentzia handia, soinu oso agudoa da. Adibidez, eskolako txirula baten soinu atsegin hori. Eta frekuentzia baxua adibidez, danbor batena. Ikusten dugun argian, frekuentziarik baxuena gorria da, eta altuena morea. Uhin luzera frekuentziaren kontrakoa da. Gero eta uhin luzera txikiagoa, orduan eta frekuentzia handiagoa. Amplituda berriz, uhinen altuera da. Amplitude handia, energia gehiago. Soinuan, volumena deitzen diogu. Labur bilduz. Uhinak energia mugitzeko modu bat dira. Batzuk materiarekin eta beste batzuk espazio hutsean. Soinua, argia, irrati uhinak eta baita itsasoko olatuak ere. Denak uhinak dira. Arpidetu eman like eta utzi hemen iruzkina.